Ramon Barea Bilbon jaio zen 1949. urtean. Gaztetan hasi zen aktore lanetan eta 100 pertsonaia interpretatu ditu orduz geroztik. Antzerki independenteko Komikos de la Legua eta Karraka taldeak sortu zituen eta haietan jardun zen hainbat urtez. Gaur egun, taula gaineko laganagatik ez ezik, dramaturgo gisa ere ezagutzen da Barea. Antzerkian egin dituen lanen artean, nabarmentzekoak dira Puerta del Sol obrako Pérez Galdosen rola eta Luis XV-aren rolean egindako Bemarché. Antzerki zuzendari gisa, El hombre que confundió a su mujer con un sombrero izan da bere azkeneko lana. Zineman, La fuga de Segovia filmarekin ekin zion bere karrerari 1981, eta geroztik 100 film baino gehiagotan parte hartu du. Besteak beste, Enrique Urbizu, Imanol Uribe, eta Alex de la Iglesia zinemagileekin egin du lan. 1986, zinema zuzendari gisa debuta egin zuen Adios Tobi Adios film laburrarekin. Ondotik, 1989, Pekata Minuta eta 2004, El Coche de Pedales film luzeak zuzendu zituen. Bere ibilbidean, sari ugari irabazi ditu Bareak, baina Euskal Aktoren Batasunaren saria eta Antzerkiko Sari Nazionala dira nabarmenenak. Film laburugaritan ere parte hartu du azkeneko urteetan Bareak. Horietako bat, Oscar sarietara iritsi zen. Borja Kobeagaren Éramos Pocos.